León. Gai ordenadordeku dauz puntu bi, gai ordenatik kanpo dago beste bat. Eta erreguek eta galderak. Bueno, hasi eramongotzako eta betiko lezeko dugu. 2016ko apirilaren 27an izandako batzarrari dagokionak eta onartzea. Hemen bozeramaileen bileran izan dugu horren berri eta aldaketa batzuk, zuzenketa batzuk egin dira akta. Inok badauko zer gehiago esateko, aldatzeko edo? Bueno, orduen onartutzat emoten da. Bigarren puntua, Jose Maria Urzelai Lazkano jaunak Elorrea Invest SL enpresaren izenean eta ordezkaritzan 2016ko martxoaren 30ko osoko bilkuran hartutako erabakiaren aurka jarri duen berraztertzeko errekurtsoa. Proposamena da Jose Maria Urzelai Lazkano jaunak Elorrea Invest SL enpresaren izenean eta ordezkaritzan 2016ko martxoaren 30ko osoko bilkuran hartutako erabakiaren aurka jarri duen berraztertzeko errekurtsoa ezestea. Aipatutako erabaki izan zen 2016ko urtarrilaren 15ean egindako eskabidea ez dela onargarria adieraztea. Jose Mari Urzelai Lazkano jaunak Elorrea Invest SL enpresaren izenean eta ordezkaritzan formulatutako espediente baliogabetzeko eskabidea. Gernika Lumoko UR 0-2 egoitzetarako bultzapen unitateen urbanizazioan agertutako gabezien gainean egindakoa. Hain zuzen. Horren ondorioz, alkatetzako 811/2015 dekretuaren burutzapena 2015ko abenduaren 3koa etetea esen onartu. Honen erabakia interesdunari berri ematea eta ebazpenaren aurka jar litezken errekurtsoen berri emotea, ja auzibidean. Bueno, jonek esan da moduen, martxoko plenoan, erabaki izan Elorrea Investek aurkeztutako rekursoa edo eskaera hori baliogabetzat emotea, erabaki hau notifikatu jako jabetzari eta eurek beste rekurso bat planteatu dabe. Orduen, gu postura bardine mantenduko gara eta rekurso neri eseskoa emoteko proposamena dakagu plenora. Igual, gente, claro, pasean hilen ukin gulo ez plenoa, gaize zeren ganin dan ukusten dozkoenak igual ez dugu jakingo. Bueno, ahí donde estaba la fábrica de cubiertos Idurgo, se construyeron unas viviendas y el promotor hace las viviendas y más la urbanización. Y hablamos el pleno pasado que como esa urbanización pues se ha visto afectada, tenía un vicio oculto y como pues el arquitecto nos había dicho de esa obra que no se había ejecutado bien. Entonces, pues bueno, pues lo que ha dicho Alberto, ¿no? Que se le ha pedido a la empresa que haga, y se le ha abierto un expediente y dice que ha recurrido ese expediente y entonces ahora vamos a ir por la vía administrativa. Y esperemos que se solucione cuanto antes porque, claro, los propios vecinos, los residentes allí, pues cada vez ven que el desplazamiento poco a poco se está haciendo mayor y entonces pues sí están preocupados. Y bueno, y si no hace la empresa, pues posiblemente no, si no hace la empresa, subsidiariamente tendrá que hacer el ayuntamiento, ¿no? Y el valor, ¿sabe Alberto cuánto es el valor, Alberto? Bueno, entre proyecto
proiektu eta gero egin beharreko lanan importie gitxi gora bera 180.000 eurokoa da. Subsidiariokoki udaletxiek egin behar badeu, saiatu beharko gara gero enpresa horreri beran erantzukizuneko diru hori kobretan. Alba da bintzat. Hori. Orduen, proposamen honen aldekoak hau batez onartzen da. Gai zerrendatik kanpo proposamen bat dago erabaki bat hartzeko eta proposamena dator tokiko garapen ekonomikoaren arloko zinegotza ardunaren arloko proposamena da Gernika Lumoko udala Smart Tourism Economies Through Local Living Labs deritzen proiektuak kudeatzeko eta gauzatzeko lankidetza hitzarmenaren kide izateko. Orduen, betiko moduen, gai zerrendatik kanpo eztabaidatzeko eta bozkatzeko gai bat, bozketa egin behar da. Orduen proposamen edo sartzeko proposamen honen aldekoak, bai. Ez da egite urgentea dan osoko bilkura honetan zeratzeko, bai. Dinot, eske, informazio barik hauz eta oin arte ez dugu zebetzen. Nahi oso nik izango txut, bai urgenti da, ze proiektu honetan ja fase bat pase dugu, eta bigarren fase honetan diskonformidade bat aurkeztu dozko esanez, plenotik edo ez dugule paseu, osoko bilkuratik ez dugule paseu proiektu hau, eta baldintzatan osoko bilkuraren onespena da. Esan horren inguruen, baldintza olako proiektutan gero azalduko duen beste kidiek ez da bela inoz ikusi, eta gu ez dugule jakin oin arte, beharrezko izango zanik baldintza horren bete barra eukitxe. Eta jaso dugu aste honetan, astelin jaso dugu eskutiz bet, esan ez 20 eguneko epiedeko gule osoko bilkoen baietza edo zetza eukitzeko, eta guk informazio eta erantzun hori emoteko, eta pentsatu duen izen da, ez teko lazentzuri igual, esoiko osoko bilkura teitxe puntu bakarraga, zemetik 15 segundetara, 10 segundetara, da horreitxe dakargu. Bada, urgenti guraldetik erantzune eukitzi. Bale, baina guk eskestak edu zer dan proiektu, ez dugu ez boskatuko ez alde, ez kontra, hausten idungo gara eta aurrera segitzeko, baina benetan eskatuko duke, hornoko baten, azalpen bat. Bueno, zuken guzu azalpena, bozera mailen elkanetik komentu dugu, zer dan, zuen ordezkarri ban egon da, jakitxiko, ez da? Zer engan nindan. Eta azalpena emongo dugu inigok, Bale, orduen urgentziaz tratatzeko proposamena aldekoak. Bale, azalpena botako, bale? Barriro lehenengo eta behin dinot, holako proiektuen kasuen, esango dut, proiektu hau, Gaia Euskadiko Teknologia Elektroniko eta Informazio Industrien zuzendaritzapen joango da, hor zenbat bazkide gauz, eta lehenengo harritue bera gaia izen da, zain arte inoz ez da izen beharrezkoe, pleno edo osoko bilkura baten, onespen eukitzelako proiektu baten kasu. Horlako proiektu normal eukitzea zen bat fase, hiru bat fase behintzet bai normalien, eta harrigarri izen da ganean lehenengo fasea dokumentazioa aurkezten den fase pase dugule, eta gero bigarren baten eskatu dozko hori, osake hori da eusie. Proiektu honen inguruen esan, bastan dute moduen, zuzendaritzape da Gaia daro, Euskadiko Teknologia Elektroniko eta Informazio Industrien elkartiek, eta da FEDER, Europako programan barroen kokatzen den proiektu da, eta hain zuzen be, SUDOE edo Sudoeste Europa edo Europako egomendealdeko herrialdien elkarkidetza topetan daben proiektuetan kokatzen da. Proiektuen izenburu zein je, turismo inteligentea edo adimentsuaren ikerketa laborategi bizien bitartez.
zertan datza proiektu apurbet, helburu nagusia da, natura eta kultura ondaren kudeaketa sistemen hobekuntza, ikerketa eta esperimentatze zaren bitartez. Beste batzukaz esan da zer dau, nahi dena da lortu, edo ikertu lehen eta behin, toki balio anitzeko, toki kultural eta natura inguruko tokizetan ia zen jen turismoa dekon eragine, gehien bat horretan. Eta horren lehenengo eta behin garatu erramintzek eta teknologizek eragin hori neurtzeko, kalkulatzeko, eta ero baitxe behin erramintze horre martzen jartzen. Halako proiektutan talde multidisciplinarrak egoten dire, proiektu honetan hain zuzen be, zuzendaritza da gaiana, baina zuzendaritza horren pien gauz, Gernika Lumoko Udala, Euskal Herritxik, Extremadurako Parke Teknologikoa, Cácereseko Foru Aldundize, iparraldetik Bidarteko edo Estiak Unibertsitatea, Ustaritzeko Udala, eta ero Portugaletik dauz, Alentejoko Turismo Entitatea eta Portalegre, dela Portugaleko hegoaldeko herri bateko Institutu Politeknikoa. Ikustuzun moden oso ezberdine gara bakotzak olako kide bakotzak bere bete behar eta bere rola ekitzen dugu olako proiektuaten barruen, eta esan duten moduen olako taldik eratzen dire bai esparru eta ambito ezberdinetan ikerketa honek garatzeko, eta bai ikerketa horren eragine eta neurketak itxeko esparru ezberdinetan. Eta esan momentu honetan bigarren fase baten aurkitzen gaela, ez dugula harin hau proiektu honen kontu emon, zoitik ez du emon hain hau proiektu honen kontu zen, normain hiru lau fase goten dire, eta giz esan arrakasta maila nahiko bajo izeten da. Zezan egotan egaz, normalien gu izan dozkue, normalako proiektutan gube lehenengo fase hau pasetako orkestu gara 60 gaz, eta bigarren fasein kokatzen gara ja 10 gainoz gatzen, eta normalien hiru proiektu hartzen da bez, eta euneko 5 arrakasta edo esan duzko. Orduen, beti pentsa dugu, hirugarren laugarren fase baten beti da orkesteko momentue, eta atzera botateko momentue, gobernu taldiek, edo baletziek, edo eta oposizioak edo gure artean espadu ikusten interes aman komuneko proiektu. Eta iraupena normalien urtebikoak izaten dene proiektuek, eta Gernikan rola izango zen, Gernikan rola holako proiektuaten urtengo baleke, izango zen, Gernik ikusitxe gureko gapena eta gure balizo kulturala, hori esan biharri prestau, eta ero balizo naturala, ordai behitxik dekogun gertutasuna behitxik, gu prest, gure lan izan zen, bai gaiak, bai parke teknologiko ezberdinek garatzen da bezen teknologizek, implantatzeko leku aproposa, eta esperoko gendun, horti atorren digu laguntzatik, enplegun baten sorreri etorko zen, eta teknologia horrek implantako kontratazio batzuk egiteko helburu dugu. Hori da bizan, proiektura salp. Ganetik, nahiko luzizelik edo. Bueno, esan dute moduan gu hausten ideko gara. Benetan, ikusten da edo susmatzen da, behar izana egon espazan, ezken duen jakingo proiektu honen inguruen. Segi zuen proiektua oso ondo. Orduen bosketa ingo da, proposamen honen aldekoak, kontrakoak, abstentzioak, erregu eta galderak. Bueno, negoziko naz. Lehenengo, erregu edo galdera edo, galdera bada. Dator martxoaren biko osoko bilkuran esan zen gauza baten inguruen, aktan agertzen den gauza baten inguruen, eta aurretik negoziazio mai baten aurkeztu genduen kezka baten inguruen, ezta? Eta dator informatzaile turistikoaren lanpoltzaren inguruen. Informatzaile turistikoaren lanpoltzaren azterketen artien, ikusi izan ingeleseko titulo bat zala nahikoa ingelesaren ezagupena bermatzeko, eta orduan ezarri izan ingeleseko froga berezi bat, zera hori, ingeles
trebesi edo hitz egiteko gaitasun hori bermatzeko. Ez da gure momentuen, bere momentuen esan gendun, ikusten gendule, hori egiten bazan ingelesaren kasuen, egin beharko litzatekera bai euskeraren kasuen. Pertsona batek alde beuki titulo bat, eta titulo batek ez badu balitxo ingeleserako, euskeran kasuen bardin izango litzateke. Eta hori ekarri gendun negoziazio mai baten, eta ekarri gendun bai osoko bilkura batera. Eta osoko bilkura horretan, martxoaren biko osoko bilkuran, Arleta Praiz gure ordezkariak, galdera bat egin eban, edo erregu hori egin eban, euskerako azterketie besartzeko proba horretan. Eta erantzune egin jakon, euskerazko ahozko azterketa egongo dela, hautaketa prozesuan eta euskaltegiko irakasleak izango direla froga horretan. Osa, esan egin jakun, bai bardin egingo zala euskerako azterketa hori. Eta, gugarrituta geratu ginen, ze horren barririk ez dugu eukin. Eta, kontu da, probadanak eta amaitzu dizela, eta behin betiko emaitzak eta zerrendak eta argitaratuta dauzela, eta ez da egon euskerako probarik. Orduan, ez dakigu, ez da egon, aurretik esaten gendu moduen, diskriminazio bat alako, baina, azalpena emongo da ez dazu, gero jarraituko. Bai, nik ez neban esan euskerako frogado azterketa zehatz bat egongo zanik. Baizik eta lehenengo froga izan zala Gernika eta Urdaibai, ez dakiz lehenengo froga zelan daukan izena, baina Gernikako ezagutza eta hori euskeraz izango zala, eta printzipioz eta horretan gelditu ginen, froga horretan euskaltegikoak egongo zirela, ze froga euskeraz izango zala, eta berton neurtuko zala euskaren ezagutza. Nik inoiz ez dut esan euskaren froga egongo danik. Ez da txartu akta nola nipini da, benetan dinotzut guli. Baina nik bai negoziazio maizen eta bai amin esan eban euskerazto azterketarik ez. Lehenengo froga izango zala, beti izan dela euskeraz, eta euskeraren neurtza euskaltegiko irakaslek egingo ebela. Hori izan eban, ez euskerako froga zehatz bat egongo zanik. Hemen agertzen da euskerazko hausko azterketa egingo dela, eta haue akta ofiziala. Bai, orduen aktan errakuntza bada, Orduan, lehen esan gendune, errepikatu beharko dugu, esanin beharko dugu, diskriminazio bat dauela udaletxe honetan, gobernu honek diskriminatu egiten dauela euskara beste hizkuntzen aldetik, ze beste hizkuntza batzuetan berezko azterketa egin da, eta euskarazko azterketarik ez da egin. Eta hori salatu gendun, martxoaren 2an, eta barriro esan beharko dugu. Orain hori salatzen baduzu ez duten haitzen, orain arte zelan ez duzuen salatu. Ze orain arte azterketak egon dira turismo informatzailearena, eta inoiz ez da olako, orduen inoiz ez da euskararen euskara daukon hori garrantzitasuna emon. Ze beti izan dira, eta niri turismoko bulegoak esan doztie, lehenengo frogi beti izan dela euskeraz. Eta orain bebai euskeraz izan da. Eta euskerako frogarik inoiz ez da egon. Ez orain ez lehengo. Uste dut, Harinako informatzaile turistikon azterketak 2010 izan ziren. Eta uste dut, ni orduan ez nintzela egon. Eta orduan bardin egiten zeran buli. Eta oraingoan gainera gehitu da euskaltegikoak egotie euskera neurtzeko momentuan. Eta ez dakit zergaitik esaten duzuen euskerarikuk hori garrantzirik ez dautzagunek emoten. Ze espresoki esan jakien turismoko bulegokoari, azterketa horretan euskeraz izango dalez, euskera neurtu egin beharko litzatekela eta euskaltegikoak egon beharko direla euskera ondo erabiltzen da nala ez neurtzeko. Eta nik ez dut uste hori euskeran kontra joateko posturari danik, sentitzen dut. Nik 2010 benitzen hemen egon, eta galdera bat ingo dutzut, eta neurtu da euskeraren maila? Euskera maila neurtu da, nik ez dut ikusi emaitzetan inungo euskera mailaren neurketarik. Nik ez da ondo ulertu badot, izin da lehenko aprobi, idatzi izin dela.
Ahoz izin da, bueno, ahoz, euskeraz ahoz. Da euskeraz izin da, ahoz, Gernike eta inguruko gaixek. Da hor egon die, esali bat, ez da tribunala esan balei, gitxienez ukusten, ez da, ojeadoriek edo, ez da izan esaten dan hori, euskerako irakasliek, euskaltegiko irakasliek. Da arek, egon die esateko, honek ez daki euskerarik, ez daki, ez da gehiago jangin bideu, ez da gai, edo bada gai. Hori da proba bat etxi, bai, badala, nik ulertzen dut, honan ezin bada. Bai, nik galdetzen dut, badaue proba horren registrorik? Web horrez den ez dago, Bai, nik beste galdera batekot. Azkenengo negoziazio maizen landuzan gai batek oso kezkatute dekoskulako. Bertan aipatu zen, menpekoan lanpoltza berregin egingo zela. Bertan, guk legia aztertu ostien uste dugu legiek ez da bela horretarako biderik emoten, eta gainera udaletxe honetako sindikato, oza, representazioekin sindikatoak hori, horren kontra agertu ziren. Eta, eskatzen gaitzu, ez dugulako ulertzen segaitzik 12 pertsona altan deko zen lanpoltza bat berrizten dan, bertan jente dagoenien lan eitzeko prest, eta ez dagoenien inungo erasorik eta eguneratute dagoenien. Eta, apurak eskatzen gaitzu, emoten da belako gauza teknikoak barik edo gai tekniko edo araudi kontuek edo izen biherko zienak erabaki horren atzin dauzenak interes pertsonalak edo diela, eta apurat eskatzen gaitzu bueltatzie udaletxe honetara nor sartu erabaki edo bastakit nor sartu eta norrez erabaki gure dan denporatara. Eta barriro galdetzen dut, ia segaitzik zabaltzen dan 12 pertsona lan eitzeko prest deko zen lanpoltza bat. Negoziazio maiz horretan bai entzun egin neban. Zuk dinozune, azkenien hemen interes pertsonal batu dauzela non hor edo sartzeko lanpoltza horretan. Orden ez toztien sinestu da ingoan bepentzetan ez nozuela sinestuko. Nik lanpontza horren zerrendarik inoiz ez dut ikusi iztekin norduan lehenengoa, ez norduan azkenengoa zerrenda horretan. Osak, hemen sartzeko inor, nik behintzet personalki ez daukat interesik. Eta nik usten dut hemen gauzen 11 inopez. Behintzet nik usten dut 11 izenien berbaitzen dutela. Zergaitik zerrenda barriz ze? 2014an, hemen adostu gendun, albada lanpoltzari apurbet movimentu eman bilakiela eta barriztu egin behar dizela. Eta negoziazio mai horretan bai esan eban, eta orduen bego egon zan hemen gobernuen, eta horri adostu gendun. Lanpoltzak apurbet berriztu egin behar dizela. Kontutain ikusitze, herri honetan zenbat jente langabezitzen dagoela, eta danari aukera bat emon bilakiela. Baina, pentsetan baduzue nik lanpoltzaren zerrenda ikusi dutela eta hor dauzen pertsona batzuk egiz esan da. Ez dakit nortzu diezen bez. Arpeizek ikusten dutezela eta ez diatezela guztetan nortzu direzen, zenditzen dut, baina txortoza bizia. Eta negoziazio maizen bai bardin esan eban. Eta horretan bagabiz, negoziazio maizen bai esan eban, hor beste lanpostu bete egon dela, eta nik ez dutela ikusi nor sartu den eta la ez. Eta bakotza pentsai dizela nor sartu den edo zelan izendan gauzia. Baina nik arpeirik inorik ez dutxot ipini. Eta nik ez dekot interes pertsonalik, ez nik, ez hemen gauzen guztizok inor sartzeko. Ez badu zuek horrelako sinesten, sentitzen dut. Nik uste eta apur bat sinestu edo sinestutik arau doala. Lanpoltzak berrizten joatien arazorik ez dugu ikusten, baina, udaletxe honetako lanpoltzan egoria ikusitze, 5 lanpoltza dauz agortute edo ize agortute. Administrari zen lanpoltzie agortute dau. Kiroldegiko harrerako lanpoltzie agortute dau. Lantaldekoan 2 pertsona geratzen die. Soroslietan 2 pertsona geratzen die.
eta liburuzainena agortute dau. Orduen, barrio dinogu, 12 pertsona altan deko zen lanpoltza bat berriztien atzien, ez dut uste dauenik lanpoltzak berriztien logika bat. Bestela, badauz beste kriterio batzuk lanpoltza horrek berrizteko. Eta zahartasuneri edo antiguedadieri begitzen batzagu be, badauz lanpoltza hori, baino aurreraukoak diren beste lanpoltza batzuk. Hemen maiatzien onartu zen legiek, dino, lanpoltzarik eduki ezean, ez dela kasu eta langileen ordezkaritzari entzun eta gero, deialde batekin izango da, lanposta betetzeko poltza espezifikoa sortzeko. Ez da kasue. Eta hautagairik apenas geratzen ez diren lanpoltza bat erabiltzeko beharra ikusten dena, lanpoltza hori ondoren sortutako lanpoltzarekin osatuko da. Hautagairik apenas geratzen ez diren lanpoltzak. Eta ez da kasue. Ez da kasue eta horrek eroaten gaitzu, pentsetara horren atzien zozer dauela. Ez da guk berez uste dugun zozer, baizik eta logika baten barruen sartzen estan erabakizek hartzen dielako. Eta barriro dinot, udaletxe honetako sindikatu bisek kontran dauzenien. Eta bueno, jarraitu alda, ze lanpoltza hori berriztiek, ez dakar bakarrik lanpoltza hortan lehenengo postetan dauzen pertsonak bere lan eitzeko aukeri galtzie. Dakar, gaur egun jubiletako puntuen dauen pertsona bateri bere eskubidie ukatzie. Ze udalitzek 173. Artikulan esaten dugu udaletzeko langilek kontrato releborako eskubidie dekiela. Eta espresamente atezain batek urtarrien sartuan eskaera bat kontratu releboko eskubide hori eskatuz. Eta eskubide hori deko maiatzaren 23-tik, astelenetik, eta eiako bermatzen eskubide hori. Eta eiako bermatzen eskubide hori, pertsona altan deko zen lanpoltza batetik, gentieri ez deitzearen, ze soluzioa erresa da. Da, pertsona horri kontrato relebo amon, eta indarrien dauen lanpoltza batetik, zerrendan lehenengo dauzen gentieri deitzu, eta lanien prest batan bat badau, kontrato relebo amotie. Pertsona horri bere eskubidiek onartu, eta naturalki aldan gauza bat, eitzie, orduen, ez da gauza bat uste duguna eserezetik. Uste dugu badauzelako, ulertzekoak ez diren kontu batzuk lanpoltza horretan. Ni badakitzi, ez nozuela, azkenekoa Jose Mari, badakitzi ez nozuela zeinestuko, eta zeu pentsetan duzuna, segituko zuela pentsetan. Esan duzu zen lanpoltza guztizak, ni badakitza gortute dauzela, eta nik ez dut usten zain zenkenik, lanpoltzatan pila bat biarritzen gauz, gu gauzenetik, uste du lau lanpoltza ipini dugu zela funtzionamentuen, bizarrazten dire administrai laguntzaileren azterketak, ni badakir horre guztitzek agortute dauzela, baina printzipio zaite zainarena mobidu dugu zeuk esan duzunera gaitzik. Da hor, pertsona bat kontratu releua eskatu da bena, berak eskubidea deko emoteko eta udaletziek bebai berari parkatu eskatzeko da guk emoteko. Baina guk pentsetan dugu, eta badinotzuet 2014an amena onartu zen gauze badadan onartian, lanpoltzari bizitasun bete monbilakola eta ikusitze hainbat jente dagoela langabezizan aukera monbilakila. Sentitzen dut zuek ez baduzu zinezten nik esaten dutena. Nik nina sartun gogor, ez da? Baina gogortxue da, untzutie zuek interes personala deko zu ez da arpezi mogidu ez. Hori gogorra da, interes personala. Niko argi geratu dela, eta hor dau. Momentu honetan, barrutiko konsergie, kontratu errelebo eskatu du. Kursuan amaieran gauz. Maetzan hogeta ez da izin batetik, untxe, asti honetan. Hilabete falta da kursu amaitzeko. Logikoa da, hori jarraitzie, edo hileta erdi. Da gero, lanpoltza bat dau, konsergiena, lanpoltza bat, dekoz ja 6 urte baino gehiago. Eta, esan da, nikoa justifikera, badau beste jente bat bai, gurelekena egon lanpoltzan. Engo da, lanpoltza berri betartara. Dinamikoa izen, ez da beti itxi, 10 urtien egon dizela, edo 12 urtien egon dizela. Interes personalik amen ez dau. Hori mintzima dugu. 5 urte baina guztiak dekoz horrek, horre lanpostak,
lanpoltza horrek, 5 urte baino gehiago dekoz, 6 baino gehiago dekoz, eta hori da interes personala dugitxe, lanpoltza berri bete egitxe interes personala dugitxe da, edo inon alde egotie edo kontra egotie, hor gu gara ni bentzet eta hemen ni betot danok hemen gauzenak, objetiboak, eta sartun bideoena sartungo da. Da, punto. Bueno, legiek ez dugu esaten 5 urte baino zarrago dien lanpoltzak berrizten behar da bela. Horrela bada 4 urte igarota eta beharra ikusiz gero, eta errepikatzen dut, beharra da hautagairik apenas geratzen ez diren lanpoltzatan, lanpoltza berri bat sortuko da. Eta, bueno, nik uste dut nahiko ondo azaldu dugula nondik datorren hau, eta bai, pertsona bateri kontratu releboa, bueno, zuek ikusko zuen ze irizpideen arabera moteakien, baina, guk uste guenek soluzio erreza dekola. Eta, bueno, sarrari buruz berroitzen bagabiz, pleno honetan onartu zen, lantaldien lanpoltzak berriztuko ziela, lantaldien lanpoltzie menpekoana baino sarraua da, eta kasualidadez mugitzen da horri ze. Lantaldi ezer da, brigadakoa? Horrek ez pensan urte baino gizia dugu zenek. Ze hor da jardineros polivalentes. Egin dugune, da hor dau, vigente dau. Ez da bestie, ofiziales polivalentes ez. Ze brigadarako uste dugu, ofiziales ez duzela bier, badeko zela niko. Eta bideguz, jardineros polivalentes. Holan, detxuiakon, da hori dau vigente. Eta urte baino gizia ez deko espoltza horrek. Osea, lekutik geusek ezatara. Eta interes personala bat bera bez. Oin, zue beste erabatera gusten zuela, da sindikatu batzuk, edo sindikatu beste erabatera gusten duela, hori da. Baina gu guaz bide zuzenetik. Tanan guztukoa ez da, bolan pasten dira guzekaz. Baina, poltza bat, 6 urte baino guztia deko zena, berriztie ez da latxarra, dinamikoa izetie da. Hombre, urtien ez duzu bengo. Lau edo 5 urte betetan direnien, horrezaten da moden, bai. Beste ez barik. Horrenganien gizia berbarik ez duen guztan. Bai. Horrenganien berba? Administrarizena 2009ko da. Asa zabalduko da eta administrarizia kontrateko die. Eta horretariko baten bat bajan ez administrarizek ez laguntzaile. Entzun jatzu ondo, zuen planteamentue, argi... Bai, gauza bizartu esateko nioztu. Beste kaldera bat. Bai, puntualizazio bat, ze igual datu batzuk erratute eukin aldoguz, baina lanpoltzan ganeko informazioa argitaratut egongo bazan legien, jartzen dabe moduen, segurenik ez gendu nahin beste arazukingo, ez baginen ibili beharko datuen atzetik, zoran moduen. Datuen atzetik zora moduen ez dut uste, hor da idazkarize, idazkarize dautanantzako, guretzako eta zuentzako, eskatu zuzenien berari. Eskatu zuzenien, beran ez... Parkatu, berbetan itxegitzienez. Beran eskuetatik pasetan dire horrek aize danak. Eta bidien ez ziren galdu, esan, Jon, badeko zu hau, berak guri emoten dozko moden zueri berdin emongo zue. Hola, izango da ez da, Jon. Bare? Da ez iztekula informazioa zue bizue, eta da, geudeko moden berdin. Bueno, hainek inguren eban galderatxu bat kultura arloari dagokiona. Bueno, deno dakigunez martxoaren 30ean uste dut aprobo genduzela Gernikako aurrekontuak eta bueno, kulturetxeko arloari begiratzen konturatu gara kulturetxeak gaztau induela agindute ukidauzen diru erdia baino gehiago. Eta zenbait arlo berezitan, ezetako kulturetxeko diru laguntzen atalan, ia eren bat, eta antzokiaren arloan, ia eren bateraino bebai hiltzen da, gaztau egin dauena, eta zehazki, eren bi, parkatu, bai, eren bi, bai, gaztau egin dauena, eta aurrekoan bebai. Bai, diru laguntzatan bebai, bilerenak. Eskerrik asko. Bai. Eta gero antzokiaren jardueratan baiztako, ia bilerenak ja gaztauta dauz. Liburuategira edokionezetako, beste erdia bebai ja gaztaute dau,
baina aldizkariak, publikazioak eta erosteko atala, bebai 60%raino heltzen da. Orduen gure galdera da, nik deko da sandatuek apiriakoak dira, maiatzen amaieran gauz, ez da pentsau daiteke egoera okerrera entzaingo bala, seguruen, eta martza horrekin jarraituko dugule, eta kontutan eukinde urtearen erdia ez dugula egin, zeran eutziko jako oiko kultur etxeko jarduerari, ze oiko jarduera kulturalari buruzari gara. Ez gara ari inbertsio berezitaz edo beste alegin berezitaz. Azkeneko galderatik hasiko naz, nola utziko zaio oiko kultur jardunaldiari edo kultur eskaintzari? Nik esango neke kasuritzarrenien orain arte egindan moduen. Hori izango neke, kasuritzarrenien orain arte egindan moduen. Dut esan, aurreko urtietan zuk aurreko pleno baten, aurreko kontutako plenoa esan zen du moduen, kulturetzik urtie daruaz, aurrekontu defizitario batzuk, aurrekontu defizitarioak aurkezten ez, aurrekontu eta aurkezten eta urtamaieran defizitario izan dana, buruz nabil, baina goratzen duzu kulturetzeko junta hartan emonea zenbakizek, eta urtie daruaz nun urtero, uste dut azkenengo 6-7 urteetan urte baten esan heldu 1.000 euroko negatibo batera, eta urteatako eutxo largo eta 18.000. Buruz nabil, zenbaki honek, izelike okarrak, aurrekontuek aurkeztu nazenien kulturetzin ezan eban hauen urteko urtie, gogorra edo zinturie jartzeko urtien zengo zala, ze nime udaletza aldu nintzenien kulturetzeko presidente esetera maiatzen, gitziko bera, ekaini ustaile 2015ko igeskue, jaltzeza kulturetzera, kulturetzeko programazioe, ez da jose bat hiletik igera itzen dana, baizik, eta normalien nire aldu nintzenako kulturetzera, igezko ustaien, urteko programazioe, 180 marraten egin egon zen. Are gehizau, egon zien ekitalizek nik bota nebazenak atzera, eta esagero baino nabizaten, ekitaldi bet, 20.000 euroko gaztue, ezala ospatu, eskerrak kontratu ezala egon zinatute. Nik egora topenan igez. Igez nik topenan egori izan kulturetzeko urtosoko programazioa inge, eta ekitaldi batzuk boten gendu zen. Hau berbaine dau, gaztea esan dena apalabra hau. Hau apalabreta dau? Bale, ez da ingo. Hau ingo da, kontratu ez dau? Ba ingo da. Orduen, igez, esaten dena kapazia reakzion gitxiuk gendun. Igez egiz esan, kulturetza aldu ginetik ajuste bat edo gude eukiden duen aurrekontue betetzeko eta zenbakizek urdinek edo positibo urteko gaitasun gitxiuk gendun. Ze paseaku? Igez, zuk ondo dakizu moden, negatibo bat eukigu. Kulturetzeko fundazioan negatibo bat egon da. Kantia dano dakigu. Ondorioz, aurrekontuarek aurkeztu nazenin, nik aurrekontuarek proposatu nazenien, esan gendun, urten, aurrekontuen egin bat joango dela iazko fakturek ordaintzera. Orduen, zuk ikusi zuen moduen, zenbaki horretan, ikusiko da, iazko fakturek ordaintzen gabiz. Eta egun hartan aurrekontuetan aurkeztu moduen, nik esan nahi izan, danon meritxo izango da, urtamaieran, gitxi gora bera, azken urtietako, baino negatibo txikizaba lortzen bagu edo lortzen zeratzen bagara. Esan dozu, diru laguntzatan kasuen aurrezta hongo arazorik, zaitxik, hori ganera, nik izango nik egitxe bat, gure artien oso ondo konpontzen edo kontroletan dugu, zaitxik. Kulturetzeko diru laguntzak, buruz nabil uste dela 50.000 euro emoten dienak urtien, eta diru laguntza horrek satirik handizena emoten da deialdi publiko bitartez, eta batzar horretan zeu behongo zara, ni musika eskolako zuzendarizek, kultureteko zuzendariz eta bar, eta deialde hori ganera aurratzen du, datorren egin eitzeko asmoa deko gule,
Eta diru laguntza horren kasuen esan igez, gazteu barik itxi gendu zen, gogatzen dozu moduen, oinarrik sekez eta lusatu ginen, eta aurten emon dugu diru laguntza horrek. Horren, karo, 2016 emon dugu 2015ko diru laguntzak. Nora joan zan 2015an emon esan dirue remanentea. Ondorioz, hortik hartuko dugu diru hori da, hori kalkuletatu da, azaldute da, hori kalkuletatu eta kulturetzen ni batzar artean azaldutekot. Diru hau, gauza kondoitzearen eta ganea, oposizioari ekarpenak emoteko eskubi emotearen, arautegi zitzakoan lusatu ginen. Da zanean, bueno, ez da pastaten zer, ze aurtengo diru hau, diru laguntzatako ez dugu emongo, da otorrutien hartzeko eskubideko gu. Ondorioz ze pasetan da, diru laguntza horrek, guk 2015koak emonguz, 2016ko aurrekontutik. Bale, nidekot, 2015ko diru laguntzak handauz, saku baten, poltza baten, kajaforte baten, geldi, eta aurten beharrezko bikotez, kuantia barrein emateko, hori azalpena emone. Ondorioz, diru laguntzana, ez da gongo arazorik, eta danon lasitxasunako, eta batez genero kultur talien lasitxasunako. Eta gero, aurrekontuen beste partiatan jaten gauzela, bai, aurratu bendun. Urte gogorra izango da, ze beste urtitako kuantia oso antzeako batekin, saiatuko gara, aurreko urteko negatibo bat konpontzen. Urte gogorra da, bai. Dekot, nik ino baino izau, 2017ko kulturetzen. Ia, lortzen bagu, urte honetan, negatiboa segotie, esan eman berez azoien oso zaila izango da, danon behitxo izango da, baina ia, egon ezkero oso txikixego da. Hori da zaltu. Bueno, orduen, ekitaldi batzuk atzera bota ziren, hori da ekonomia iterren, ze ez da kultur kudeaketa baten asmoa, ez da ekitaldiak atzera botatzea, hori da beste remediorik ez dagoelako. Eta hori, kulturaren hirian, Gernikan, eta €1.000.000, teorian, remanente dekon herri batean. Edo 6.000, ez da? Ez dakizen bat, €1.000.000 uste du lertu nabanik zirela. Claro, kulturetxeko diru laguntzaren erremanentea zenbat da? €1.000 gelditzen den erremanentean? Gitxi gora bera, Iazko kulturetxeko diru laguntza erremanenti buruz nabil uste dela 18.895. Bueno, orduen pasaunaz, doblea esan dunik. 18.895. Vale. Ondino, eskazago, ez da? Labur biltzarren, kultura da, baina uste dute gu hemen kudatzeko gauzela eta gura hartu ala kultura eskaintzen gaz, zenbakizek apurre parekatzea, hori nahi txutezan bakarrik. Bai, bueltatzen az, aurrekontuen egunean egin eban argudian, hau da, benetan, aurrekontuak, herri honetako aurrekontuak, ez dira argiak, ez dira benetan gardenak. Remanente bat hau, jaten dauena, beste agindu ditek esan, beste egitasmo pilo bat. Hombre, kontu ekarrizek ez dila, Jon, kontu ekarrizek ez dila, ez da holan. Guk aurrekontue martzoan aprobo gendun, eta udaletze honek, kulturara, €1.000.000 paseutxu, imintzen deuz, €1.000.000. Claro, eta honek arrezedekoz, 17.000 biztaldera eskara legetan, txe maietzen izen die, 16.960 buelti. Da dekozen sarrerak. Da etxen dugu, betxu, aurrekontu zein da badakizue, €1.000.000 baino gehiago kulturara eta €1.000.000 baino gehiago kirolera. Eta hori esatie kulturaren herria, dala eta horrek gauzek, hombre, betxu, oin be, dauntxe pontetako deko gauze bat, da Alberto lehen esan deuena, hor pasedana, errenterezen pasedana, €180.000, enpresa horrek eurre espatzu etxen, subsidiariamente udaletze egin bideuz, da €180.000 gora, nondik urten biko dobe, haitxi beti reserva bat itxibida, holako imprebistoak agertzen badai. Eta, beste batek gestionoa beste era batera engolekela, posiblemente. Baina guk, etxen dugu, era honetara, eta neurtute, ze neurtuen bidiruek danetarako.
ze hori ez da una bolsa infinita, esku esartun deguna urtean deuena, hori amaitxu itzen da. Da, diruek ondo bitxute itzen dugu. Alegin itzen dugu bentzat. Baina kritikagarria izan daik, ez da? Nik beste galdera batekot. Apur bate ia zein dan txiki parkan egoera, okerrezpa gauz laster izan kontratu laburrea maitzen da, ekainien lauen okerrezpa gauz, eta jakin gure genke zein dan egoeri horrena. Momentu honetan, bulego teknikotik dauz pleguak aztertzen eta zenbakizek aztertzen, eta laster eukiko, erabaki bat hartu bainarino, eukiko dugu batzorde informatibo bat, erabakia hartzeko, baina bulego teknikoak dauz aztertzen zenbakizek, eta pleguak, eta ia posiblea dan beste kontratu bat ataratzie, ala ez, baina hor gabiz. Eta itxaroten gauz, aparejadoreak landu arte, eta teknikariak. Horrei lotute, orduen erregu bat, amengo askok parte hartu gendun zenduen pasileku parte hartze prozesuen, bertan txosten bat urten zan, herritar askon lana eta konpromesuen ondorizo, eta tekniko batzuk enbien lan hori, emetxeak, hain zuzen, arkitekto eta soziologo osatuniko talde bat, eta gure errego izango zen plego horretan kontutan eukitzeko danokon hartu gendun parte hartze prozesu hori, eta parte hartze prozesu horretan parte hartu ban jentigaz kontetie. Eta gero ja beste alde tekniko bat, ia txiki parka bez sarratu engo dan, San Juan Ibarrako gazpasea moduen, hainbeste hile sarratuta daula, ikusten dugu epez bebai motz dauela alizeteko kontratu barrizatara sarratu eurretik. Uste dugu apur bat ez dakit prebizio falti edo izendan pasetan da bilena. Eta orden bori ez dakit iguale plegoak presiegaz edo prestatzen basabize edo, baina uste dugu oso garrantzitsu dela eta gehiago kasu honetan jakine herrizen egondan implikazioan, herrizek pasilekukiko kidaben implikazioagaz, herrizegaz kontetie plego horrek atarateko eta txiki parke eredu bat danon artian adosteko. Nik uste dut, eta behintzat hori esan dozte, berriro ataratzen badan kontratua, beharrezkoa izango dira obra batzuk edo, hor dauzen mobiliarioak eta hori aldatziet, beraz, sarratute egon behar da, derrigorrez, berriro mantentzen badan dauen moduen. Eta uda aprobetxati horretarako igual izango da epe onena. Baina, bai paseko proiektu edo pleguak bai paseko batzorde informatibotik eta aztertuko duguz, deko guzen datu guztizek danon artien. Ni beste gai bat gure nabenatara. Ja, aurtonenaz urpartzorgoan ordezkari, eta pasadan legislaturan bai izan nintzen, baina gaurre Torre Madariagan izan gara, horregi sailburua bertaratu da ara, saneamenduko obren inguruen informazio bat emoteko eta aukidot aukerie berari gutun bat entregatzeko. Benetan eskertzen dugu Busturialdeko EH Bildutik, aukidauen atsegina izateko eta gurekiko aukidauen jarrera eta hartzen eta bakarrik kontu eman gure naben horren inguruen, zei pintzen duen karta horretan, da karta horretan eskatzen jako Eusko Jaurlaritzari, mesedez, alik eta harinen saneamendu obra horrekaz amaitzeko. Ez gure kezka da, justo saneamendu obra horretarako diru partida onartu zanien, edo bintzat aurrera jarraitzie onartu zanien, aurreko legegintzaldian, PNV-ren kontrako boskagaz izen zan, eta EH Bildu eta PSOE-ren aldeko botoa esatera zen aurrera. Eta, ez dakik horretik lusatu da, edo ez dan lusatu, gure izan dugu, gogoratzie. Eta, hemetik erregu bat ordezkari sari honontzat, ekiteko zera honetan, ekimen honetan, benetan beharrezkoa dalako, gure eskualde honetan, behar dan saneamentua izetie.
Oregi Andreak esan deu gaur, eta prentzan irakurri alda, urte bukaerarako lizitazioa egongo dela proiektu osoa, eta, bueno, kezkatzekoa da, beti gertatzen dela hori, justo gobernu aldaketa bat egon behar danean, edo aurrek usten dizenien Eusko Legebiltzarrera hauteskundiak izango direla. Eta horregatik, alik eta harinen martxan ipintzera hori. Eta, hori ja esan da, eta bupeaz jarraitute, beste erregu bat presidenteari, badaue geure alderditik, esan du berriro, nien nazelan ordezkari, baina aspalditik eskatzen gabiz kontseilua deitzea badauz hor gai batzuk tratatzekoak eta informazio bat eskuratzeko, eta benetan insistidu mesedez kontseilu orokor hori deitzeko. Eta beste enplazamendu bat PNV-ri, bolo-bolo ibili da prentsan Auzitegi Tribunal Superior de Justicia del País Vasco batzi dauen sententzia bat elak sartutako subrogazioa gertatu esalako subrogazioaren aldeko zera bat, sententzia bat. Eta hor badago aukera bat sententzia hori errekurritzeko, eta nik uste PNV bakarrik geratu dela errekurso ez sartzeko horretan, badakit majoria dekola eta majoria dekonez, PNV erabakitzen du ez dela sartuko, ez da sartuko, baina guk uste dugu, kasua eroan dauen abokaduak esan dau sententziak ez dekola pisurik eta errekurriblea dela, eta errekurriblea da, bebai, seguramente diru publikotik 400.000 eurotik ora kostatuko jakule Busturialdeko biztanlieri, eta badinot, ez presidenteak SH Bilduk eta ez da be Urpartzorgoko langileek ez da be ikusten, ez da ulertzen zergaitik ez da errekurritzen sententzia hori. Hiru zera hori. Beste bat, gaur kargetan ator. Hau da, gauza bat harritu ingaituena, eta harritu gaitu, pasadan hilean, apirilaren 14-en, Euskal Herriko agintaritzaren aldizkarien, Boletín Oficial del País Vasco dalakoan, publikatu da udal lege barrize. Eta udal lege barrize ja indarrean dau, eta udal lege barri hori, PNV eta EH Bilduren artean adostutako lege bat da, eta lege horrek zabaltzen dau aukera berri bat eta aro berri bat udal kudeaketan, bai gardentasunaren aldetik, bai herritarren parte hartzearen aldetik, bai oposizioaren parte hartzenen aldetik, eta guk espero gendun, pasadan osoko bilkuran, gobernutik honi buruzko zeo zer esango zala, eta ja ez talez esaten guk esango dugu. Eta aukerrezpan hau, badauze foro batzuk eta batzorde batzuk orain arte ate itxian egin diesenak eta hemetik aurrera publikoak diesenak, adibidez tokiko gobernu batzordea. Huesteneko gobernu batzordea lege honen arabera ekitaldi publikoa da. Eta ekitaldi publiko batenez, guk eskatzen dugu, animatzen dugu, alde batetik herritarrak etortzeko, parte hartzeko, eta eskatzen dutzagu gobernuari deialdiak eta aktak publikoak izeteko, jentia jakitiko zetratetan dan, eta bermatzeko beste leku bat, ez topetzetan oin egiten dan lekue egokiz izango danik, zoriontzeko aprobatu dugun lege honen gaitik, eta ia aprobetsatzen dugun danon artien. Eta espado besterik, gogoratu, urrengo barikue, azkenengo bariku izango dela, eta presoen eskubideen aldeko konzentrazio bat egongo dela, basilekuen, betiko lekuen, eta ekainaren 3an, sarek deitu dauela dispertsioaren kontrako manifestazio bat, Merkuriotik arratzaldeko 8:00. Eta beste gauza bat, gobernutik esati espero nagoena da, eskola bidea jaia dela 27, Maria esatzazu jentian bat. Gaur bai esan dut, gaur euki dugu foroa... Bai, badakit, baina gaur deialdi hori bai egin jot,
igual pentsadoan aproposadan lekuen, eta izan da gaur goizien eukidogun eskola 21 foroan, telebista egonda eta horregaitik igual umien artien bai, igual bai, astu jat, baina bai, gonbidaitzen dut guztiei datorren barikuen, bai, datorren barikuen, jaize izango dan arratzaldien, pasilekuen, eskola bidearen proiektua azaltzeko eta hori. Baina, izen da, bueno, bai, astu jat, baina beste foroan egin dotelako deialdize. Bueno, ba, nipe, Josep, paretxu danok ezetzeko. Da erdera esango dut, baten bate erreldunepe unzu dizien. Bueno, tengo un par de temas para comentar. Y uno de ellos es afecta al presupuesto. Claro. Antes hemos dicho que subsidiariamente, posiblemente, el ayuntamiento va a tener que ejecutar la urbanización de las viviendas de Idurgo. Y ha dicho Alberto que está valorado en aproximadamente 180.000 euros o más. Todavía no sabemos seguro. Bueno, puede ser. Pero yo sé que es un mínimo de 142.000. El mínimo. Entonces nos afecta presupuestariamente. Entonces por eso siempre hay que tener alguna reserva. Pero hemos empezado a ejecutar el proyecto de Santa Lucía. Y el edificio adosado a la ermita, pues se ha visto, se ha hecho una inspección por parte de los técnicos y no se puede entrar dentro porque la cubierta está en malas condiciones y se puede derrumbar. Entonces solamente la reparación de la cubierta tiene 184 metros cuadrados. No en horizontal, sabéis que con las pendientes, la hipotenusa, pues 184 metros cuadrados. Y la valoración supera los en torno a los 34.000 euros, solamente la cubierta. Entonces a esos 180 posibles, que ya veremos cuántos son, más los 34 ya estamos en 214.000 que nos afectarán presupuestariamente. Y bueno, pues intentaremos hacer ahora simultáneamente con el proyecto que se está ejecutando, porque no estaría bien dejar el parque bien y que el edificio que está allí y que se ponía en valor que quede derribado, ¿no? Su cubierta. Bueno, ese es un tema. Otro es, para dar conocimiento, he hablado en la Junta de Portavoces, a Guernica se solicita por muchas ciudades y muchos pueblos del mundo hermanamiento. De Europa, de Asia, de la zona del Kurdistán, de África, de América, México, Chile, muchos sitios. En Argentina, que hay un pueblo que se llama Guernica, de unos 150.000 habitantes, o algo más igual ahora. Y hemos recibido aquí el 19 de mayo, que es de Sátiva, Valencia, que dicen que, bueno, y es así, que en la guerra civil, después del bombardeo de Guernica, ya cuando estaba a punto de acabar la guerra civil, la aviación italiana bombardeó Sátiva. Y por eso le llaman la Guernica valenciana en su momento. Bueno, pues ellos han aprobado una moción, son 21 concejales, 6 del Partido Socialista, 5 de EU, que son Izquierda Unida de aquí, ¿no? Del País Valencià, Ciudadanos, Compromís, que tiene 3, el PP, que tiene 5, y Ciudadanos, que tiene 1, y 20 a favor y una abstención de Ciudadanos, y piden eso, instan al Ayuntamiento de Guernica a hacer una comisión que quieren hermanarse y tener relaciones de hermanos con nosotros.
bueno, pues un día ya haremos una comisión para tratar este tipo de cosas. Y luego, como anecdótico, pues esto ha llegado ayer. Es un ciudadano, euskaldun, pues que habla del pimiento de Ezpeleta. Entonces dice que hay que hermanar el pimiento de Gernika con el pimiento de Ezpeleta y luego hay que hermanar a Gernika con Ezpeleta. Nosotros en Vizcaya, ellos en Lapurdi, y bueno, está escrito en plan jocoso, no voy a leer, pero bueno, y dice, oye, pues es del lado de Minde, espero que la sugerencia resulte de vuestro agrado y que tengáis en cuenta y que bueno, que tengamos en cuenta esa idea, porque dice que el pimiento, aunque es diferente, en los caseríos, en Ezpeleta, se cuelga igual que aquí el pimiento rojo para secar, ¿no? El choricero. Y bueno, para que veáis que esta es la única petición que ha sido dejando fuera lo que ocurrió hace 79 años, el famoso, porque se ha hecho famoso a cuenta del cuadro de Picasso, mundialmente, la tragedia que pasó en Gernika, pues porque la mayoría de los que piden es que, como Gernika es un ícono en favor de la paz y en contra de la guerra y en la defensa de derechos humanos, por eso quieren hermanarse. Pues curiosamente, por el pimiento, y como anecdótico os digo aquí, ¿no? Bueno, va, beste barik.